Kaixo, Iker. Kaixo, Jenny. Ondo zaude. Ondo. Ondo zaude. Bueno, lehenik eta behin, mila esker etortzeagatik benetan. Zuri, gonbidapena-gatik. Nuke jomo osea Iker, jomo gara altzeaka. Dekoratu geraztea, baina nolatan dekoratzeko gogo hori. Margotzekoana? Bai. Egia esateko txikitan ez dukan gogorik, margotzeko oso abila gainera, oso nahiko txarra nintzen. De hecho, sukaldaritza ikasketak egin ditun, baina sukaldaritzako ikasketak egiten ari nintzega, diartzen ziguten praktiketaka. Eta tokatu zitzaidan Ibizara joatea praktiketaka. Claro, herri txiki batetik Ibizara joatea, batean beste mundu bat zabaltzen zaizu, ez? Ze ikusten dituzu beste... Beste... Uepa! Hemen topatzen ez ditugun gauzak ikusten dituzu, ez? Eta nizan zan pixka bat genengo kontaktua arte galeriekin, gaueko lanetetan ategatzean, irtetzen ginen zehose hartzeka pixka erregak moduan eta taberna askotan zeuden arte erakusketak. Eta gero hasi nintzen, horrega, erregak moduan lanetekan pixka estresak entzeko, margotzen. Zer eman duzu margoketak? Zer eman diten? Zer galdera zaiak itituzu, Osea, egoitzen nik ebatzen. Eman diri jakitea bizitzan zer nahi dudan, pakea, ikusioa, desesperazioa bai, ze zaila da bizitzea margotzeaz, eta pixka denetakik. Eta pixka ikustea errealitatea beste ikuspuntu batetik. Nik bai margotzen. Bai? Ikusi du... Facebooken. Bai, ikusi ditut, zorionak. Eta esan behar dezen lasaitasun hori ematen duzula, Izegiko, gainera zuk egen margotzen dezunean, nik usten dut konektatzen dezula orainarekin, ez? Eta oraina da momentuan... Unean uneko... Zerago. Bai, ez? Zein da, altea zaizun edo egin duzun obra deigarriena zuretzat. Ez nuke jakingo esaten, ez? Esan bat. Pentsako horregatzen naiz, eske desente egin ikutu eta badika batzuko da gustoko ditudanak. Etortzen zaizun lehenengoa. Bueno, legez bi lan dira, batzala Water for Everyone eta beste bat Food for Everyone. Eta pixka batzan kritika nola mundu honetan leku batzuetan oso ondo bizi garen eta beste batzuetan gauz basikoak lortzeko behar hori ez duten betetzen, ez duten asetzen. Eta bi horiek izango ditateke pixka bat gogoan etortzen zaizkidanak. Zertan zentratzea obra bat egiteko adibide papel txuri batetan edo guardoi txuri bat eta zein da zure reakzio mentala. Zertan zentratzen nahi zen? Nik usten dut azkenean lanaren agabekako zerbait dara, ez? Batzuetan igual egin behar dezun lanaren arabera, batzuetan egiten ditut prestaketa lan batzuk, orduan lan horretan zentratzeko, zuzenean marrazten hasten naiz, eta marrazki horietatik abiatzen naiz beste pintura duntzez. Eta beste alderantzizko kasuan, batzuetan joten naiz zailerrea, hasten naiz zirriborroak egiten,
eta zirriborro horrek, azkenean, eramaten zaitu beste gauz batera, ez? Eta orduan, uste naiz pixka bat eramaten, ez? Azkenean sentimenduak hor dituzu, kuadroak ematen dizun estetika eta dialogo hori kontutan hartzen duzu, eta hortan zentratzen da. Erakusketak ere egiten dituzu. Nola antolatzen dituzu. Erakusketen mundua, hala. Bai, azkenekoa horrentxo bertan bukatu da, aurreko astean, biarritzen. Facebooko Alberto Letamendi Lopinez. Bai, Alberto Letamendirekin egon nintzen erakusketan. Gainera esan zidan, zure gonbidapena balduela. Justo, eta esan zidan, ikego baiako nago, pertenia baitu. Bai, eta esan zidan, ekorreko zega. Tarteak duzuenean, hemen jokiko duzu, zurekin. Eta erakusketak aberraitzak izan dira zuretzat. Erakusketak, denoko gairera pixkat ditzugita, prestatzeko indar duzu antolaketa bat nahiko sakona, ez? Jakiteko, gehien bat jakiteko zer eman, ez? Ez da kuadroak eman eta aztena izintzik ikatzen ez egin duzu antolaketa bat, edo bai Photoshopen muntaiak egiten, argazkien bitartez, lehenengo jakiteko zer eman, eta nola antolatu espazioa, eta bigarren galderana ze aspergarriak edo ez? Nik uste dut, askotan ez dira oso guztokoak, baina dira beharrezkoak, ez? Azkenean artista batek bere gana saltzea zaila du, ez? Eta azkenean galeriak dira saltoki puntuak. Eta nik uste beharrezkoak dira izi gaupena edo jarraitu nahi badezu, ez? Zip egiten dituzu? Guaingoz, gogoetan ditut, bilduma itxapatak, baina badaukapuguan. Animatu? Bai. Bai, segundu daude, osea que... Bueno, mila esakal etortzea, bai. Bai, zuki gonbidapena batikan. Bildatuko diego, musoa unura. Bai, hola. Bai, Apa, Jenny.